eta bilarin barku dugu pizkate ba hanketan daukagun marka finalera pasatzeko. Eta gaur marka hori eginda hasier, bihar marka zure marka honen ajistearekin amestu daiteke, erreala izan daiteke, ez dakit. Bai, bai, zeba ez, oraintxe pizkat lehen egin bar duguna pizkat eskantzatu, burua lasaitu baita ere, hankak lasaitu baita ere, ondo eskantzatu eta biharkoak biharko.